Bueno, ba, gaurre abenduaren 15a, Baskontzaren legeak 29 urte bete ditu, eta hemen bildu gara, ba, lege hori gainditu beharra dagoela aldarrikatzeko, ez? Oraindik indarrean jarraitzen baitu, eta bueno, ba, eraisteko beharra ikusten dugulako. Gobernua osatzen duten lau alderdiek sinatutako ba, programa akordioan ez da jasotzen lege hori gainditzeko punturik, eta uste dugu badela garaia hori planteatzeko eta aldarrikatzeko. Gainera, ba, bueno, gaurko egunean ere gobernuak ez du adierazpenik egin zentzu hortan, gaia tabu dela ematen du, eta bueno, ba, beharra ikusten dugu kalean aldarrikapen hori plazaratzeko, ez? Hortaz, bueno, ba, hemen bildu gara, hizkuntza politika burujabea aldarrikatu, Baskuntzaren legearen aurrean alternatiba hori dela aldarrikatzeko, benetan ba, euskaraz bizitzea albideratuko digun politika bat, euskaldunduko gaituena, eta benetan ba, helburua hori izan behar duela, ez? Elkarlana, elkarlanean aritzeko prest gaude gobernuarekin, baldin eta, ba, bueno, ez? Helburu moduan, lege berri bat mai gainean baldin badago, ez? Eta bueno, ba hori helburu horren bidean edo helburu hori azkartzeko, uste dugu herritarron aktibazioa ba beharrezkoa dela, bide hori ba bide horretan urratsa emateko, ez?